Eskaner nire bigarren poema liburua oinarritzat hartu eta rezitaldi bat egin Domentxo Zinen laguntza estimagarriarekin, hori dudagabe. Bera, musikoaz aparte laguna dut eta konfiantzan propio sortu da giroa eta kantuak ez, baina alako girotze bat eta poesiei egokituta. Eta, ingo duguna da, liburuko zenbait poema hautatu eta bizkatolan rekorrido bat egin, atalez atal. Eskaner. Batzutan, uste izaten dugu mundua gurekin jaio zela, eta ez gu munduarekin. Ni, 1977ko uztailean jaio nintzen. Poema honen izenburua da, 1977ko urriko gau bat. Urriko gau batez, aita eta ama, euren logelan. Oraindik ez nire ez beste inoren aita eta ama ez direnean. Gizonak jertxea erantzi du, aulki gainean utziz burua kendu dioten hilotza. Andreak, armairuan sartu ditu galtzak eta alkandora. Pertsatik zintzilik, beste emakume urkatu bat. Eskaner da aitzakia bat, poesia bizkat eguneroko elementuetara kartzeko. Eta esateko, kontatu nintzen egun baten, lantokian gainera, Eskanerra zinguratuta nengoela, eta Eskanerra balio zuela, barrura begiratzeko, ospitaletan eta barriten da moduan, aeroportuetan bertatik pasatzeko, detektatzeko zerbait dagoen zure barruan, egokia estana pasatzeko aduana. Eta baita ere, zerbait testu bat, edo zerbait kopiatzeko eta gordetzeko, ezta? Nahi denean gordetako horretan eskua sartuta berreskuratzeko. Eta, literaturan asko egiten dugu hori irakurketekin batez, besta, gustoko ditugun irakurketak, liburuak, autoreak irakurtzen goaz, eta hor gure almasmean pilatzen doaz. Eta, nik uste du literatura beti dela behiratzeko modu bat, eta gauzak esateko modu ezberdin topatzeko. Eta orduan Eskanerra aitzakia bat eguneroko kontuekin poesia egiteko. Eta batez esateko, poesia ez dela gauza heldu ezin ez den gauza bat, hor metafizikoa, oso ez, bizkat, geure artean dagoela. Atal desberdinak dauzka eta badago alako progresio bat, ez? Azten da, nitik azten da, fiziozko ni batetik, ez? Abusatzen dugu askotan lehen pertsonan idaztea poesian, ez da? Eta, egiten dago alako ibilera bat, ni nintzenetik, eta ni izan aurreko momentu batetik gaur egune naizen eraino, eta identitate desberdinen bilaketa bat dago, ez? Norberaren familia, norberaren ingurua, norberaren inguruan dauden elementu kotidianoak, bideoiek hartzeko dauden ibilgailuak, eta bizkat hortik doa progresioa eta atal desberdinekin egin dago. Kiratxik gabe ere gorroto nuen, umetan etxera etortzen zen gizonura. Bere musuek ziztatu egiten zidaten azala. Eskerrak etorri ala joaten zen, eskerrak gabonetan ere ikusten enuen. Arrainei begiak kendu eta kaniketan jolasten nintzen pasilloan. Umetan gorroto nuen gizonak. Etxean aingura bota zuen egunean, balantzaka hasi ziren abeak. Olatuekin bazkaldu genuen, negar egin zuen aizpagasteak. Itsasoa utzi zuen gizonari, ez zitzaion itsaso usaina joaten. Orain, arrain ezurrezko bizarra lastantzen diodanean, inoiz gorroto izan nuela akordatzen naiz. Nik ustean zaite improvisatzea, eta emanaldiak egia zen, sekula ez dira itxiak edo enukene itxia izatea. Hau hasierakoak dira, 3 egin ditugu, bat txikia eta beste hau hirugarrena litzateke, eta beti ikusten zaigu proban egitea, eta hurrengoan,
kendu dezagun hau eta beste hau ipini eta mugitzea. Orduan, bai berak improvisatzeko gaitasuna dauka eta bizkal libre emateko, eta sortzen duen musika ere hola da, ez dago guztiz lotua, momentuan aldatu nahi badu aldatzen du, eta nik ere, izan behin emate ditu salto batzuk. Orduan, liburuaren aria darama batez ere. Nik uste dut, dudagabe dertu egiten duela, ez? Ze, biolina hartu eta loop stationakin, azien horren ideia zoro bat izan zen, esatea, egizuz kalatxuri batzun zaratak, edo labadora baten zarata, hau da, poemetako elementu batzuk, poemetan agertzen direnak, labadora, kalatxoriak, eta halako zaratak hegazkinen zaratak, eta, esan gendu, egizu proba. Nik esan eta berak egin, orduan hortik doa bizkat. Inoiz, atera zaizue belarrik etxeko sofan. Belarra atera zaio nire etxeko sofari. Egarri naizenean ihintza edaten dut. Zerua, desertu urdin bada nire gainean, eta ez dut leiho beharrik, portuak lehortzen doazela ikusteko. Faroles eginiko mendi bat daukat aurrean. Asfaltoa dut oinetako, olatu beltz, estatiko, bihurgunez justifikatua. Espaloietako lozen azpian, aspaldian ez dut izaki bizidunik aurkitzen. Gero eta putzu gutxiago daude gure herrian. Denbora da, ez ditudala oinak uretan busti. Belarra atera zaio etxeko sofari. Haren gainean luze botata egoteagatik. Bueltak ematen ditut nire inguruan. Fetuak, umetokian, bezala neure buruari. Zorionekoak, zein mundutan bizigaren, zehazki ez dakigunok. Lehenengoko poema liburuan, batek nahi dau barruan dekarren zurrunbio guztia bota, eta botatzen dau, igual forma guztiz eman gabe, joaten zara limatzen, ez? Poesia berez hori da, ez da, forma ematea, baina hemen bai eukidote asmo zuzenago bat, ez? Eta orduan, igarri edo zigarri, baina asmo hori izan, kendu eta kendu. Eta batez ere idatzi, eta ezabatu, eta ezabatu alik eta erarik trinko eta xinpleenean emateko mesua, ez da. Eta hori egin zaizaiena, ez da. Ze hasieran, beste tradizio batetik edo idazteko era batetik eta poesia irakurtzeko era batetik nator, eta orduan gehiago izan da bizkat ikutu narratiboa emateko asmoarekin. Da gaiak ere horregatik aukeratu ditut egunerokoagoak. B612 asteroidearen bila abiatu behar nuen nik ere. Baina hemen jarraitzen dut oraindik. Korrika joan izan naiz larrialdi irteeretara. Zartatu egin zaizkit euspen hormak. Galdu egin ditut erabilera horriak, baina hemen jarraitzen dut oraindik. Txatarraz bete zaizkit birikak, arren ordez balak aurkitu ditut zagarretan. Bihotzen ordez haize errotak. Arnasa, artifiziala, behar dut nik ere. Barra kode batekin irakurri naute, anforak hautsi zaizkit eskuetan. Huts egin dit atrezoak eta zaunka isiltasunak. Nik beti izan dut idazten dela buruan, ez da? Da buruan hasten gara oso umetatik idazten. Beste kontu bat, noiz hasten garen argitaratzen edo... Ni gaztetxo edo hasi nintzen argitaratzen edo saritxoak eta jasotzen ez dakit 17 urterekin edo lan, eta gero etapak daude eta batzutan idazten da gehiago, bestatutan egoten dira lasai une batzuk, idazten ez direnak eta argitaratzen ez direnak, ez doa bat beti, eta poema liburu batetik eta bestera, 5 urteko aldea gonda. 5 urte horietan paritu gara, ez? Idazten edo, aur literatura apur bat egiten, bai, argitaratzen batez ere, eta bestea liburu hau ontzen edo bideratzen.